Kaixo, bideo tutorial honetan PowerPointa erabiliz irudi bati fondoa kentzen ikasiko dugu. Horretarako diapositiba berri bat jarriko dugu. Gure fondoari kolore bat eman eta gure irudia gehituko dugu. Ikusten dezuten bezala, guri irudiak fondo txuria du, eta berdea izatea nahi dugu. Irudia saikatu, quitar fondo, eta listo. Oso erraza ezta?